Aurtengo arraun denboraldian, txapeldunak ez ezik bestelako protagonistak ere izan dira eta haiekin izango gara guk gaurko saioan. Batetik, Eneko 6 izango dugu, Euskal Herriko patroi gazteenetakoa, 16 urte baino ez ditu eta bihotza erdibiturik du, baserria eta itsasoa. Ne klasekoa ini galdetzen ez, eta geintxunak ez dakite zer dakaten betorkizuna. Nik gazte-gaztetatik anargiak eta ez dut pentsatzen oango saldatzia. Arraun munduan urte askotako lana duten arren, aurten izan da lehen aldia emakumezkoak kontxan parte hartu dutena. Irati Manzizidorrek Getaria eta Zumaiako arraun taldearen berri emango digu. Oain arte ohikuena da mutilak itia. Ez da, nire ustez kirola, ez da ez femeninoa eta ez maskulinoa eta arraunarez. Hau edia, hemengo arraza. Euskal arrazakoak? Hauxe bai, ara. Txikila eta markatu egon biago, muturrezta. Markatua begi ondua ere, markatu euki biago. Txuriska. Txuriska eta gero, importantiena. Azpila. Azpila? Azpila txuila. Eneko 6, 16 urteko pasaitarronek gauzak garbi aski ditu. Donibaneko arraunlari taldean aritzen da patroi, bera da, Euskal Herriko patroi gazteenetakoa. Handitan baserritar izan nahi du, eta horretan ari da. 24 asto ditu, eta haiek zaintzen ematen du egunaren zati handi bat, gero arraunlariekin entrenatzera jeitsi aurretik. Asto gobernatzea, arraunlaria gobernatzen askoz arraxo da. Aiba, dauzero da ba? Nire eskolako liburua. Aurra adinaren psikologia? Bai. Zer, errenbuk ez da emoten ala? Ez, bizitzeko baina ez. Ez, Ez. Ai. Mutilen artean zaila dena, nesken artean are zailagoa. Irati Manzizidorren antzera, arraunean ari diren neskek ikasketak edo lana bukatutakoan joan behar izaten dute entrenatzera. Kontxako banderan ikusi dugu aurten Irati, Getariako eta Zumaiako arraunlariekin batera. Behin Zumaian elkartuta, Getarirainokoa egin behar izaten duten neskek, bertan entrenatzen baitira. Gainerako taldekideak zain dituzte, eta baita ikustera animatu den herritarren bat, edo beste. Zumaian ibilizian, bater bat ibilizan, eta beste liga bat ere ontzan, baina guain gehiago eta nik uste traineruak indaula gehiagoandik eta gehiago hasiko jala. Zeleno ezan horrein erakargarria, ze 2 hilabete bakarrik eta bateletan, eta inork ez dizu estimatzen ditezuna, baina guain bapatian horren beste gauza editen trainerua, komunikabideak bai gure gainean da. Nik uste erakargarria bala, eta igual jende gehiago ebiliko ala ez dakit. Gau lehenengo aldila, Zatetela da. Eta bida, alako eskerra egin. Ze, karo, hemen ikustet arraunlari lana itugela, baina patroiak zeitegu orduan ureta saltatu horretik. Ura preparatu? Ura preparatu? Bueno, guazen ba horta. Nunde ez du eura. Azkenean meritu guztiak behar eramatitu irabazten duenean, galtzen duenean denena. Behan esan digu, kaso askoik ez zuela iten. Bueno, behar, empeñasuek ez du jartzen askotan, Du jartzen. Ez? Katxiz labor. Aztian ez da beste kirolak bezala, aztian 3 entrenamentu azkela guk egunero dakau, ezik egun bat jai aztian. Eta uretan neguan, txingorra iteu o euria iteu, igual uretan segi berdezu. Eskakaz gustora edo? Bai, ondo biltzea. Honek, fizikoki ezberdintasunetek ez, mutilekaz? Bai, indarrik ez dake, mutila bezala, baino resistentzia handia du. Bai, Eta aplikazioare oso handia du, oso... Teknik aldetik? Oso askarra dira. Bai, mutile baino. Bai, igual askar jartzea, gauza igual erantzuna askarro emate jo,